Inflazioaren goranzko joera apaltzen ari dela berretsi du azaroko kontsumorako prezioen indize aurreratuak. Aurreko hilabeteko datuekin alderatuta puntu erdi bat egin du behera, 6,8raino, batez ere argindarraren eta erregaien prezioen jaitsierak eraginda. Espainiako Estatistika Institutuak argitaratutako behin-behineko datuen arabera, laugarren hilabetez jarraian egin du behera adierazleak. Uztailean 10,8ko langara iritsi ondoren. Halaber, jaitsiera horretan zer esanai izan du arropen eta oinetakoen prezioek 2021ko azaroan baino igoera apalagoa izateak. Bestalde, azpiko inflazioa, landugabeko elikagaiak eta produktu energetikoak kontuan hartu gabe kalkulatzen dena, urte arteko inflazioa ez bezala 10 bat igo da eta 6,3an geratu da azaroan. Aipatutako datuokin pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean, zehazki 8,5 handituko dira urtarrilaren batean Hego Euskal Herrian, hori izan baita azken 12 hilabetetako batazbesteko inflazioa. Eurotan, batazbesteko pentsioa €115 handituko da, 1.326 eurotik 1.450 era, eta hortik gora erretiro pentsioak batez ere 1.510 eurorenak dira orain, eta 1.628 eurora iritsiko dira 2023 urte hastearekin batera. Behin-behineko kopuruak dira, INEk abenduaren 14an kaleratuko baitu azaroko inflazioari dagokion azken datua, eta orduan berretsiko edo zuzenduko du gaur aurreratutakoa, prezioak 6,8 handitu baitira azken urtean. Gabon, lan gatazketara salto, Bizkaiko metalgintzako sindikatuek aste osoko grebara deitu dute lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko, eta lehen egunean ezen egon aurreko grebaldiko azken egunekoen moduko istilurik. Ordukoan, ertzaintza bortitz oldartu zen grebalarien aurka zamudion. Atzo aldiz, ez zen indarkeria fisikorik izan. Gaurkoan ere langileen gehiengoak babestu du metalgintzako bigarren greba eguna. Oso pozik gabe izan duen emaitza eta jarraipenagatik. Gutxi gorabehera atzo esan genuen bezala 85 baten inguruko jarraipena izan du, hortaz jarraipen oso zabala. Eta sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan, langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hemen daude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FEBEMI esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera. Bestaldetik, Galdakaoko etxebizitza sindikatuak salatu duenez, datozen asteetan 2 etxegabetze gauzatuko dira Galdakaon, eta horiek eragozteko asmoz mobilizazioak antolatuko dituzte. Lehenengo kasuak 33 urteko emakume bati eta 4 eta 8 urte bitarteko haren 3 seme alabei eragiten die. Azaldu dutenez, Global Pantelaria izeneko sozietateak gauzatu nahi du etxegabetzea. Sozietate horren 20% Santander bankuarena da, eta 80% berriz Cerberus inbertzio funtsarena. Bigarren auzia berriz erretiratuta dagoen 77 urteko langile bati dagokio. Aspaldi kreditu bat eskatu zuen gurasoen etxea erosi ahal izateko, geroago lanik gabe eta beraz hipotekaria horregin ezinik lotu zen. Kutxabank etxeaz jabetu da, pilatutako zorra erreklamatzen dio, eta orain ura etxegabetzeko asmotan dabil. Indarrean dagoen legeriaren arabera, 60 urte baino gehiago dituzten herritarrak ezin dira etxegabetu hipoteka ez ordaintzearekin lotutako kasuetan, baina agiri bat epez kanpoa aurkeztu izana jarri du bankuak aitzakiatzat auzibidean aurrera jarraitzeko. Eta urruti joan gabe, Bizkaiko batzar nagusiek onartu dute Usansolok egindako eskaera, Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerria bilakatzeko 3 hamarkada luze iraun duen prozesuak jauzi garrantzitsu bat eman du. Buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin.
izango litzateke injustizia bat Usasorentzat, 40 urte geroago, gaudela honino lan egiten gu herria egiteko, eta atzera botatzea Usasoloren gogoa. Horretan nik ez dut uste impugnaziorik egongo. Erresuma Batuko Auzitegi Gorenak iragan astean erantzun zion Eskoziako gobernuak egindako galderari. Gorenaren hitzetan, Edinburgok ez dauka referendum bat antolatzeko eskubiderik, aho batez ebatzi zuen Eskoziako parlamentuak ez duela beste referendum bat antolatzeko legeak egiteko almenik eta kontsulta izaera izan arren gai erretzerbatu bati eragiten dioten ondorio politiko garrantzitsuak izango lituzkela defendatu zuen. Egoera hala gure eskuk autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu du. Europak bere gain hartzea baita ere, hainbat lurraldeetako herritarrok dugun erabaki nahia eta izan nahia. Ez da nahi duguna da Europa mailan subiranotasun lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugula. Hori da aldarrikatzen ari garena, eta Europak ere orain arte izan duen jarreraren aldaketa bat ekarri beharra. Aro aldaketa dator Euskalgintzaren Kontseiluan azken 12 urtetako idazkari nagusi Paul Bilbao ez du segituko eta Idurre Eskizabel izango da aurrerantzean kargu horretan. Erantzukizunez eta lanerako gogoz esan diote baiezkoa Kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatxua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, Kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua. Kulturan eredu baten beraldia irudikatzen zuelako izan zen albiste Durangoko Plateruena kafeantzokiaren itxiera orain 2 urte eta eredu berri bat proposatzen duelako da berriz ere notiziaren irekiera orain. Kudeaketa publiko eta komunitarioa izango du Plateruena berriak. Udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen den. Bizkaiko metalgintza sektoreak 8. greba eguna izan du gaurkoa, aste honetarako deitutako 2. lanuztea. Sektoreko gehiengo sindikalak deitutako protesta nagusiak Durangaldean burutu dira, eta atzo bezala ez da istilu esanguratsurik izan, elak berriz ezkerraldean egin ditu protestak. Metalgintzako grebak Bizkaiko sektore osoa gelditu duela diote sindikatuek. Izan ere, jarraipena 85%koa izan da sindikatuen arabera. Jarraipena erabatekoa izan da. Bizkaia osoan jarraipena handia eta zabala izaten ari da. FBMek aldiz dio jarraipena 81%koa izan dela. Bestela esan da, 3 enpresatik 2 jarduna normaltasunez egiten ari direla. Bien bitartean Durangaldeko eta Ezkerraldeko fabrika gehienak itxita egon dira. Hala, Bizkaiko metalgintzako beharginak euren lan baldintzak defendatzeko prest daudela erakutsi dute. Sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan, langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FBMi esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Bizkaiko metalgintzakoa Euskal Herrian langile gehien biltzen dituen sektorea da. 56.000 pertsonei eragiten baite ditunak. Hala, beharginek mezu zuzena helarazi nahi izan diote FBMi. Hau da, negoziatzen jarraitzeko eskatu diote. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera digna. Bidaltzen diogu mezu bat FBMi, sektoreak mezu bat bidaltzen dio zuzenen, eta da negoziatzen jarraitzea, ezta? Indar eta intentzio osoa dugu, baina beti ere negoziatzeko prest. Eta negoziazio maila horretan egoteko prest. Lehenengo egunetik bezala.
Ehunka langile elkartu dira goizetik, lasai joan dira piketeak, ez dira istilu esanguratsurik izan. Hala ere, salatu dutenez, ertzaintzak oztopoak jarri ditu greba batzordea Orbeako fabrikara sartzeko. Orbean ertzaintzak oztopoak jarri dituela greba komitea enpresan sartzeko. Ostiralean bildu ziren azkeneko FEBEM eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak eta momentuz ez dute beste bilerarik hitzartu. Berez, bi deialdi daude aste honetarako lan hitzarmenaren negoziazioan bi taldetan banatu direlako sindikatuak. Batetik, ELA eta bestetik Comisiones Obreras, LAB eta UGT. ELAk bere aldetik salatu du, patronalak ez duela haiekin negoziatu nahi, ordezkari gehien dituen sindikatua izan arren eta aurreko bileretan bezalaxe, Comisiones Obreras, LAB, UGT irukoari soilik erantzuten diola. Zentzu horretan, ostiralean eduki genuen patronalarekin bilera bat. Nik izango nuke bilera trampa bat izan zela patronalaren aldetik, zeren ez ziren joan negoziatzera, sino que bakarren nahi zuten beraien proposizioa guk onartzea. Orduen, zentzu horretan, patronala pentsatzen bazuen ostiraleko bilerarekin gaur sektorea utzituko zela, ikusi da gaur bertan, hori akats bat izan dela beraren aldetik. Guk Bizkaiko Metalean daukagu sektore bat oso mobilizatuta, borrokatzeko prest, eta zentzu horretan gaur argi geratu da, eta geratuko da aste honetan ere, grebak ondo irtengo direla, eta hautela bidea, benetan aberastasuna banatuko duen hitzarmena lortzeko. Bizkaiko gasolindegietako 2020-2022 hitzarmenean aurreakordioa adostu dute patronalak eta Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. ELArentzat ordea ez da nahikoa eta kanpoan geratu da. Gauzak horrela, abenduaren 1-tik 5-erako eginiko greba deialdia bertan behera utzi dute. Pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean, zehazki 8,8% handituko dira urtarrilaren 1ean Hego Euskal Herrian, hori izan baita azken 12 hilabetetako batazbesteko inflazioa. Batazbesteko pentsioa 115 euro handituko da. Ordea, Osakidetzako azpi kontratetako garbitzaileek grebara deitu dute abenduaren 14-tik 16-ra. Euren lan baldintzak Osakidetzako langileen berberak izatea galde egin dute, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuen babesarekin. Ia 5 urte daramatzate lanitunik gabe. Muy bien, muy bien. Condiciones dignas. Ya
ya basta de considerarnos trabajadoras de tercera. Funtsezkoak bagara, baldintza dugu. Basurtuko ospitaleko kirurgia kardiokoko zerbitzua ixtea eta bertako langileak gurutzetako ospitalera eramateko erabakia hartu zuen Osakidetzak. Arabako administrazio auzitegiak prozesuaren kautelazko etetea erabaki zuen. Orain Satxe, ELALAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek mobilizaziora joko dute ostiralean Osakidetzako zuzendaritzari eskatzeko ez dezala helegiterik jarri auzitegiaren erabakiaren aurka. Osasunaren bueltan Miren Basaras, mikrobiologoarekin aztertu dugu aurren artean gorakada izan duten bronkiolitis kasuak, baita COVID-19ak bigarren hiruhilekoan utzitako heriotzak. Dosi gehigarrien txertaketak aurrera egin duen heinean, beherakada egin dute kasu horiek, azaldu du Basarasek. Entzun eguerdian, Leire Regadas lankidearekin izandako elkarrizketa. Bueno, egia da, eta ondo esan duzun bezala bigarren hiruhilekoan, hau da, apirilean, maiatzan, ekainean, hildako nahikotzo izan genuen, gutxi gora bera, lau hildako, edo bataz beste lau hildako eguneko datu diak dira, handikona, pizka bat jeizten joan da hildakoen kopurua. Zergaitik hori, badakigu txertaketaren dosi gehigarriak jartzen hasi ziren bereziki irailetik aurrera, eta, bagenekien zelan hasierako txertaketaren ondorioz edo hasierako dosien ondorioz eta immunitatearen jeitsiera bat zegoen. Dosi gehigarri honek egin duena izan da bereziki zaurgarriak diren pertsonak, hau da ginekoak eta berriro piztu esango genuke edo berriro indartu sistema immune hori edo defentsa horiek eta horregaitik kasu larrien jeitsiera eta hildakoen jeitsiera ere nabarmena ikusten da. Hala ere, esan behar dana da, momentu honetan daukaguna, azkenengo hilabete hauetan daukaguna, da, hildakoen kopuru hori bat, bi eguneko direla, ez da? Hau da, jarraitzen dute hiltzen, bereziki adineko pertsonak, baina ez dugu ahaztu behar baita ere, 50 urtetik gora hildakoak agertzen ari direla. Txertaketa aipatu duzu, txerto dosi gehigarri horiek, negua dator gainera, ez dakite aldaera berriak ote ditugune aurretik ere, edo ezagutzen diren aldaera berriren bat? Horri dagoena da virusa jarraitzen duela evoluzionatzen eta evoluzio horretan aldaera eta azpi aldaera berriak sortzen ari dela. Une honetan, gure artean dagoena da Omikron izeneko famatu hori, ez da ja hainbat hilabete dago gure artean, gertatzen ari dana da Omikron horretan azpi aldaera ezberdinak daudela, ez da, 4, 5, 2 izendatzen direnak, ez da. Eta, ikusten dena da, horiek gure artean mugitzen ari direla.
Etorkizunean berriak egongote diren ala ez, bueno, hori birusak izango digu eta bere evoluzioaren arabera izango digu. Mundu osoan une honetan mugitzen ari direnak dira hoiek, ezta? Eta badakigu une honetan ditugun txertoak, badaukatela babespen mugatu bat aldaera hoien aurrean edo azpi aldaera hoien aurrean, ezta? Esan nahi dudana da, ditugun txertoak ez direla guztiz eraginkorrak aldera guzti hoien kontra. Txina izaten ari da albiste ere egunotan, kutsatze errekorrak izaten ari duelako herrialdeak, pandemiaren hasieratik Omikron aldaera horrekin aipatu duguna ez, gailentzen ari dena gurean ere, gehienak asintomatikoak direnak, baina zero COVID estrategia ari direlako muturrera eramaten, ez? Nola ari zara ikusten bertako egoera? Bueno, Txinako egoera beti eta hasieratik, pandemia honen hasieratik beti berezia da. Inoiz ez dugu jakin benetan zenbat kasu dauden, zenbat ospitaleratuak dauden, zenbat hildako dauden eta bar. Orain, esan dute, badagoela kasuen igoera bat, atzo esaten zuten, pixka bat jeitzi egin dela, edozein kasutan ez dakigu oso ondo benetako datuak diren, edo, beraiek eman nahi dituzten datuak diren. Argi dagoena da, COVID-0 estrategia hori, badakigu virusarekin bizi behar garela, eta hemen uste dut Txinan arazo printzipalena da, erabili izan dituzten txertoak ez direla, RNA txertoak bezain eraginkorrak alde batetik, eta bigarrenik, han bertan milioika pertsona bizi dira, eta milioika pertsona guzti horietatik, ez direla txertatu 80%, ez da, beste leku batzuetan, eta hemen kasu ikusten dugun, ez da, eta horrek egiten duena da, kasuen igoera bat gerta daitekela, eta noski agian baita ere heriotzaren igoera bat. Baina datu horiek zenbat hildako, zenbat kasu larri dauden eta bat, ez ditugu ezagutzen, beraz ez dakigu oso ondo zer gertatzen ari den. COVID-19 ari gara, gure artean jarraitzen duena, gripearekin bat eginda kasu askotan ere, eta horren kasuan bronkiolitizari buruz ere hitz egin behar dugu, kasuen gorakada eman delako, ez hilabete hotzetan gertatzen den bezala baina zer izan behar da kontuan gai honetan, Miren? Bagenekien, bai udazkena, bai negu garai honetan, arnaz bideko virusak igo egingo zirela. Hori urtero gertatzen da, azkenengo 2 urteetan, pixka bat bereziak izan dira, zeudelako hainbat babes neurri, eta horien artean, maskararen erabilera. Eta horrek gutxitu egin duena, logikoa den bezala da, arnaz bideko infekzio hori. Nola neurriak lasaitu egin diren, eta ja maskara gutxi erabiltzen den, nola baita ere, distantzia fisikoa edo pertsonen arteko distantzia fisikori, ja ez da betetzen eta bar, hau da, bueltatu gara ohikotasunera, virusek, arnazbideko virusek egin dutena da, beraien papera, hau da, berriro bueltatu gure gana. Bronkiolitizaren kasuan ikusten duguna da, arnaz virus bat dela, deitzen da arnaz virus sintzitiala, eta honek eragin handia dauka bereziki ume txikietan, bronkiolitiza eraginez, 5 urte edo inkluso 2 urte baino gazteagoak diren umeetan printzipalki. Zergaitik, beraien sistema immunea, beraien defentsak momentuz ahulak direlako, eta bizitzaren zehar bereganatzen ditugu defentsa horiek. Horregaitik kasuen gorakada nabarmena gertatu izan da populazio talde horretan. Baina hori 2019an baita ere gertatu zen, edo 2018an eta pandemia aurreko urteetan. Hemen ikusten duguna da ere, eta hori gertatzen da, arnaz birus sintzitiala ez da bakarrik ume txikietan agertzen, baizik eta beste adin tartetan ere, adineko pertsonetan ere ager daiteke, eta orduan talde horiek babestu egin behar dira gehien, ezta? Eta nik beti esaten dudana da, arnaz sintomak baldin baditugu, pertsona horiek babesteko, gutxienez maskararen erabilera ibiliko dugu edo erabiliko dugu, pertsona saugarri horiekin gaude. Gai zaldatuta Bizkaiko batzar nagusiek onartu dute Galdakaoko udalak Usansolo udalerri independente bihurtzeko eskaera. Gauzak horrela, Usansolo Bizkaiko 113. udalerria izango da. Gora Usansolo, zorionak! Zoriontzeko berba bakarrik dauz, ospatzeko egunera, ospatzeko, negarreiteko, besarkak emoteko, esateko, ostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator,
da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gora Usansolo eta Usansolo herria da. Horren arira Agustin Aizpuru Usansolo herria plataformako kidea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Berak ez du uste Espainiako gobernuak desanexioari helegitea jarriko dionik, injustizia izango litzateke 40 urte geroago atzera botatzea Usansoloren gogoa, eta espero dute borondate politikoarekin gauzak konpontzea. Nire buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin. Izango litzateke injustizia bat Usansolorentzat 40 urte geroago gaudela honino lan egiten guk herria egiteko eta atzera botatzea Usansoloren gogoa. Horretan nik ez dut uste impugnaziorik egongo dela. Eta Denis Itsasok esan zuen, ez dago zela eskopeta kargatuta itxaroten, eta begituko dutela Usansoloko desanexio prozesua lasaitasunagaz. Da hori beste gauzetxo bat da. Eta nik espero dut, hori, borondate politikoagaz konpontzea gauzak. Begira, daukat hemen horri bat, eta daukat hemen 9 segregazio Andaluziakoak. Lehenengoa daukat El Palmar de Troya, Sevillan. 2018an Utreratik segregatua. Eta daukaz 2000 eta aukizuten orduen 2340 biztanle. Fornes, Granadakoa, 2018an eta segregatu zen Arenas del Reitik. Boston eta 34 biztanle. Jatar, Granadakoa ere, 2015an Arenas del Reitik segregatu zen ere, eta 609 biztanle. Eta oran 9 arte. Azkenengo 9 hartu duaz. Da, segaitu hemen bai eta Usansolori ezaten gau da, ja badaukazue impugnaziorik eta, bueno, nik uste dut hemen dagoela borondate politikoa. Da hori da sekretua, borondate politikoa. Azpimarratu du Usansoloren ametsa bete dela, hori horrela uste du azken urteetan prozesuak aurrera egin duela udalean borondate politikoa gondelako, datorren udal hauteskundeetarako nahiko luke Usansoloko udal berriak bide handia egin izana eta gobernu berri bat edukitzea udaletxean. Nik gureko nuke bi gauza niretzat, eta herriarentzat. Lehenengoa, Usansoloko udal berriaren bidea zati luze bat eginda egotea ordureko. Eta bigarrena, gobernu berri bat eukitea gure udaletxe. Azpimarratu du berak betidanik ezagutu duela borroka hori, hain zuzen kontatu du Galdakaoko udaletxean 1859ko akta bat dagoela, eta jasotzen duela Usansolok herri sentimendu propioa duela, distantzia geografikoagatik, zerbitzu, diskriminazioagatik eta bi nukleoen artean ez dagoelako loturarik. Usansolon amets betetzea. Usansolon ametsa betetzea. Usansolok, esan dute moduen lehen bezala, 40 urte dara guz prozesu honekin. Eta beti aukindu guz oztopoa bidean. Eta orain, momentu honetan, Galdakora etorri denean aldaketa politikoa dago gobernazatu garenean, 3 urtean prozesu amaituta dago. Da lehen egon gara 40 urte atzera horrera bueltaka. Da hori esaten du atzera, hori dela borondate politikoa. Gai aldatuta Erresuma Batuko Auzitegi Gorenak Eskoziaren autodeterminazio eskubideari atea itxi ostean, gure eskuk autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu du. Autodeterminazio eskubideari buruzko auzia Europa mailan jokatzeko beharraz eta dagoen tarteaz mintzatu da Etxaburu Eguerdio. Europak bere gain hartzea baita ere, hainbat lurraldeetako herritarrok dugun erabaki nahia eta izan nahia.
Ez da nahi duguna da Europa mailan subironotasun lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugula. Hori da aldarrikatzen ari garena, eta Europak ere orain arte izan duen jarreraren aldaketa bat ekarri beharra. Ez nahi da, orain arte Europak beti begiratu ditu barne arazo moduan erabaki nahi hoiek eta herri izan nahi hoiek, baina nabarmena da, beste begirada bat behar duela, batipat demokrazia bera jokuan dagoenean. Horregatik, aldarrikatzen ari gara baita ere, horre egiten ari diren aleginak, oraindik sakonago eta gehiago landu beharra eta garatu beharra. Esaterako Europan bertan argitasun legearen bueltan hainbat alderdi egiten ari diren lanketa hori. Azken batean nazioartean erreferendumak egiteko joko zelaiak arautu behar dira eta hoiek dira pixka bat nazioartearen aitortza baterantz edo gure planteamentua. Izan ere, Europa mailan egon badaude, ezta, herrialde desberdinak nahi berberarekin, baina antzeko ebazpenak ere jaso dituztelako arlo judizialetik batez ere, era bateratuan jokatzeko orduan ez denolako tartea dago? Tartea egon behar da eta dago. Nik uste aurreneko ideia dela parte sentitzearena. Eta gu geu, beste hainbat herritarrak gisa, olatu soberanista horretako kide sentitzen gara. Jakin da, herri bakoitzak bere ibilbidea duela, egina batzuk, egiten ari garena baita ere beste batzuk, eta izaerak ere diferenteak dirala, eta egoerak gaur egun desberdinak izan daitezkela. Baina horrek ez du nahi esan, elkarrekin jokatu behar ez dugunik, eta alden eta sinkronia handiena lortzen saiatu behar eskarenik. Izan ere, oraintxe eztabaida herritarra bideratu dugu eta abian jarri dugu gure eskutik, eta horrek era bat egiten du gure 5. puntuarekin, eta da munduko subiranistekin elkarlanean aritu beharra. Horregatik, jakin badakigu olatuak sortuko dirala, sortzen ari dira, eta kontua da gu zai egon gabe ere lanean harrapatu behar gaituela, eta ezinbestekoa izango da guztiongandik ikastea, eta horretatik ere guk geurea egiten jarraitzea. Aipatzen duzun subiranismoaren olatu horrek, zeri erantzuten dio zure ustez? Hainbat herrik eta hainbat herritarrek determinazioz eta burujabe jokatzeko gogoa dutela. Herriok eta herritarrok erabaki nahi dugu. Eta erabaki nahi dugu bertotik bertora. Eta erabaki nahi dugu bizitza duin bat izateko. Etorkizuna bermatua izateko. Eta hori subiranotasunatik pasatzen da. Eta horrek ere hain zuzen gure eztabaida herritarraren aurreneko puntuan gure eskuk hori jarri du. Eragile subiranista moduan, subiranotasuna erdigunean jartzearena. Eta hor nabarmena da herritarrok gure erabaki politikoa libre erabaki nahi dugula, eta bertotik bertora erabakiak hartu. Eta nabarmena da baita ere, hainbat herritar, hainbat herrialde diferentetako herritarrak, zer nolako determinazioz eta burujabe jokatzen ari diran. Guri ere, alaxe egitea tokatzen zaigu, determinazioz jokatzea eta burujabe jokatzea. Eta batzuk euren etorkizun politikoa aurki erabakitzeko bideak aurkituko dituzten moduan, gu geuk ere, Euskal Herritarrok ere, geure bidea jorratuz, gu geuk ere erabakiko dugu, seguru. Josu, ere, azken galdera bat, naziometroaz ari garelako hitz egiten hemen solasaldian, datuak kaleratu zirelako aurreko astean, ez dakitzen nolako hausnarketa egiten duzuen datu hauen gainean? Hausnarketa zabala izan daiteke, eta nik uste gainera hausnarketa osagarria izan beharko litzatekeela. Ez datu bakar bati erreparatuz, eta bai ostera gainera kontutan hartuta, erabaki horiek argazkiak aldakorrak dirala. Eta gainera gure esku gisa eta herri eragile gisa datu horiek aldatzeko ere jaio ginala. Beraz, nabarmena da subironatasunak
erdigune hartu duela, burujabetza osoaren aldarrikapenak erdigunea hartu duela, nabarmena da burujabetza osoaren aldarriak formalean espada ere egunerokotasunean hainbat eta hainbat erabaki hartzen ari dirala hemendik kanpo gero herritarroi, euskal herritarroi eragina dituzten hoiek, beraz datuak datu eta argazkiak argazki, gu jaio ginen argazki hoiek aldatzeko eta benetan subirontasunaren prozesu honetan herritarren aldamenean eta herritarrekin batera alduntze prozesuak bideratzen joatea, azken batean gure etorkizun politikoa libreki erabaki dezagun. Gaiz aldatuta, Asteasuko udalak udalerri euskaldunen mankomunitateko kide izatea erabaki du, aho batez Asteasu batuz taldearen eta jentzalen aldeko botoekin. Beraz, datorren abenduaren 17an, UEMaren batzar nagusiak herri berrien eskaerak onartzen dituenean, UEMako 85. udal herria izango da, eta Tolosaldeko 22. hain zuzen ere. Arabara salto ardo araba, bueltan da asteburu honetan Gasteizen. Nerea Garziak azalduko dizkigu ardoaren jaiaren berrikuntzak. Ardoaren jaia indartuta eta berrituta bueltatu da Gasteizko erdigunera. Azaroaren 3an ardoa arabaren karpek berriz irekiko dituzte euren ateak 2 urteren ondoren. Pandemiak sortutako egoeraren eraginez 2020an eta 2021an ezinezkoa izan zen jaialdi hau aurrera eramatea. Aurten berriz berreskuratu da ardoaren festa, izan ere Ardo Arabak zenbait nobedade dakar. Alde batetik beste edizioetan bezala 3 karpa jarriko dira, baina aurten Aiotz plazako karpa plaza berrian egongo da. 3 karpa horiek Foru plazan, Probintzia plazan eta plaza berrian kokatuta egongo dira. Beste aldetik aurten ere taloitegien prezioa aldatu egin da. 2019an baino 5 euro garestiagoak izango dira, 20 euro hain zuzen ere. Ardoa aukera polita da, gure kalitatezko ardoa eta beste edari batzuk ezagutzeko, sozializatzeko eta kontsumitzeko. Eta ez da hori bakarrik, gure sektoreari omenaldi ere bada, bai landetan, bai upategietan eta baita lurraldeko hainbat eskualdetan ere. Azaroaren 3an karpak irekiko dira eta 7 izango da azken eguna. Larun batean eta jaiegunetan ordutegia goizeko 12:30 eguerdiko 3 arte eta arratsaldeko 7:00 gaueko 10:30 izango da. Astelenean eta asteazkenean berriz soilik arratsaldeko ordutegian irekiko dituzte. Upategiei dagokienez, Arabako Erriosako upategiez gain, Kabarriaz, Baizaz eta Tarongino upategiak gonbidatu dituzte. Eta horrekin batera bertako hainbat pintxo salduko dira baita ere. Garraio publikoaren bueltako ez, Gasteizko tranbiaren luzapenaren proiektuak agerian utzi ditu udal gobernuaren desadostasunak. Tranbia Zabalganara heltzeko lakuak proposatu duen proiektuaren aurkako ekimena onartu du ostiral honetan Gasteizko udalbatzak, EAJ, EH Bildu, PP eta Elkarrekin Gasteiz taldeetako zinegotzien botoekin. Gasteizko tranbia sarea 2023an Salburu auzora zabalduko da, eta emango den hurrengo urratsa da Zabalgana eta erdigunea lotzea. Duela aste batzuk urte baten ondoren, Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen behin betiko ibilbidea.
Ibilbidea San Martin auzotik sartuko da, eta erabakiak eragina izan du Gasteizko udalan. Gorka Urtaranek, Gasteizko alkateak, eskatu zuen proiektua bertan behera uztea eta ibilbidea adostea. Bestalde EH Bilduk udalbatzan mozio bat aurkeztu zuen, eta udaletzeko alderdi gehienen botoei esker aurrera eraman dute proiektuaren aurkako ekimena. Bertan, premiazko bilera bat eskatzen da lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioetako sailarekin, Lakuak tranbia Salbaganara heltzeko proposatutako proiektuari buruz eztabaidatzeko eta zenbait aldaketa adosteko. Hala nola, udalak adostu nahi du tranbiaren kotzetoki berriaren kokapena, Aretzabaletako aukera baztertuz, eta Lobaina plazaren inguruan izaten den trafikoan, tranbiak eragin ditzakeen arazoak aztertu nahi dituzte. Era berean, San Martin auzoari gutzien eragingo dion ibilbidea aukeratzea exigitu du udalak, baita tranbia jundizera heltzea. Arabako Foru Aldundiak berriz proiektuaren finantzazioaren 17,5% egiten du, eta aldun nagusiaren esanetan, azken erabakiak Gasteizko udaletzeak hartu beharko luke. Bueno, mi opinión es que en esta cuestión, en el trazado por el que se opte, que se decida en relación con el tranvía en Vitoria-Gasteiz, la opinión determinante tiene que ser la del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz, como no podía ser de otra manera. Pero también es importante hacerlo bien. Y es importante hacerlo teniendo en cuenta todas las posibles afecciones y solucionando todos los posibles problemas, porque ahora estamos a tiempo de dar respuesta a los problemas y de elegir el trazado que mejor dé solución a todas las cuestiones que se puedan plantear. Gauzak horrela, azaroaren 24an bi erakundeak bildu ziren, eta Gasteizko udalak Lakuari proiektua birplanteatzea eskatu zion. Zenbait eragilek guztion Sanferminak egitasmoan bat egitea erabaki dute gertatutakoa salatu eta haien iritzia plazaratzeko. Aurtengo Sanferminetan izandako debekuak, isunak, atxiloketak eta jasarpena salatzeko guztion Sanferminak ekimenean bildutako eragileen iritzian Navarra Sumak plastikozko Iruña bihurtu nahi du hiria eta bere jai herrikoi eta ospakizunak ere. Mahai gainean jartzeko udalak kontatu nahi digun Sanferminen errelatoaren gainean beste errelato bat uste dugulako Sanferminen balorazioa etzela izan bat ere positiboa. Horren aurrean guk aldarrekatu nahi duguna da 2023ko Sanferminak antolatzen hasi diren honetan beharrezkoa dela guztion Sanfermin batzuk aldarrikatzea, guztiontzako espazioa egongo den Sanfermin batzuk eta Etengabe eraldatzen ari den mundu batean, eraldaketa orokorra, globala, ziurgabetasunez betea eta azkarra den momentuan, etorkizuna eraikiz kongresua ospatzen ari da Donostiako Tabakaleran, erronka sozial, digital eta berdei erantzuteko asmoa du topaketak. Etorkizuna eraikiz kongres ekimenaren 2. edizio egiten ari dira Tabakaleran, Donostian, azaroaren 24tik 30. Zazpi egunez, Tabakalera erreferentziazko gune bihurtu dute trantsizio berdearen, digitalizazioaren edo gaur egungo aldaketa demografiko eta sozialen erronkei buruz hausnartzeko eta esperimentatzeko. Kongresua bera Tabakalerako hainbat gune bereizitan egiten ari dira. Erakusketa gunean, zentroaren plazan, prisman eta patio aretoan. Erakusketa aretoan esposizio iraunkor bat jarri dute etorkizuna eraikizek egindako ibilbidea eta erdietsi diren lorpenak jasotzen dituena. Ekitaldiak irauten duen 7 egunetan egongo dena ikusgai. Erakusketa 4 esparrutan banatu dute, lehenengo atalean trantsizio energetiko eta klimatikoa lantzen dute, bigarrenean berriz trantsizio teknologiko eta digitala, hirugarrena jorratzen du trantsizio sozial eta sanitaria, eta laugarrenak eta azkenak lankidetzazko gobernantza.
Zalde batetik dago ardatz teknologikoa, adibidez mobil bezalako referentzia zentroa egiten ari den lana erakutsi ahal izateko, bestalde batetik adin berri bezalako referentzia zentro batean egiten ari den lana ikusteko aukera dugu, eta gero, hain zuzen ere, etorkizunarekin garatzen ari garen, hainbat eta hainbat proiektu ikusi ahal izango dira, hain zuzen ere hor ikusten duzuen erakusketa gune horretan. Etorkizuna erekiz programaren baitan, lankidetzazko gobernantzaren eskutik 125 herritarren proiektu berritzaile jarri dira martxan 200 eragileren partaidetzarekin. 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bideak zabaldu dituzte zibersegurtasuna, zahartzaro osasuntsua, mugikortasun berria, euskara, aldaketa klimatikoa, gastronomiaren digitalizazioa, kuantika, terapia aurreratuak eta berrikuntza sozialaren alorretan. Hain justu Tabakalerako erakusketan proiektu horien inguruko lagina jarri dituzte erakusleio. EH Bilduk eta Labek bilera egin dute astearte honetan Donostian, Euskal Hezkuntzaren sistema eraldatzeko aukera baloratu eta zenbait irizpide batera finkatzeko. Ezker independentistak dituen erronken eta konpromisoen inguruko gogoetak partekatu dituzte eta gerraldi bateratua egin dute gero. Aldaketa sakon bat behar dula eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere Euskal Hezkuntza sistema propiorako transizio egiteko baliagarria da heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Aurten 40 urte bete ditu foru hobekuntzak eta ekitaldi nagusia senatuan egin zuen atzo Nafarroatik joandako ordezkaritza zabal batek. Bere diskurtsoan Maria Txibite Nafarroako lehendakariak nabarmendu zuen arau bat baino askoz gehiago dela, herritarren bizi kalitatea, ongizatea eta gizartearen kohesioa hobetzeko erreminta bat ere badelako. Porque como siempre digo, el autogobierno es mucho más que una norma, que un sistema institucional, que una forma de gobernanza. Es, y por lo menos así lo entiendo, una herramienta que debemos poner al servicio de la ciudadanía, de la calidad de vida, del bienestar, de la cohesión social y territorial y de la prosperidad. Es incuestionable que en estos 40 años hemos llegado a unas altas cotas de autogobierno y al tiempo hemos llegado a unos niveles de desarrollo que, más allá de las cifras, que efectivamente los acreditan, se palpan en la sociedad. PSeren eta PSNren zuzendaritzek bilera egin dute. Eneko Andueza idazkari nagusia, PSeko idazkari nagusia eta Maria Txibite Nafarroako lehendakaria buru izan dira. Eta aukera baliatu dute bi alderdien artean dauden lotura estuak nabarmentzeko entzun. Kogobernantza eta eskerreko politikak ziurgabetasunaren aurrean sozialistok jarraitu nahi dugun bidea. Elkarlana Europarekin, elkarlana Espainiarekin eta elkarlana baita ere autonomi erkidegoen artean. Elkarlana eta kogobernantza bebai interes komunak dituzten hirien artean. Aurten 19 urte bete dira Sara Fernandez iruindarra Euskal presoi ezarri zaien urruntze politikaren ondorioz hil zenetik. Asteartean mobilizazioa egin dute Iruñean etxeratek deituta salbuespen neurriaketen lelopean. Igaz ere esan genuen plaza honetan, pixkanaka gauzak aldatuz joan direla. Besteak beste, Sararen hilketaren aitortza egin zuen Iruñeko udalak. Sara Fernandez dispersioaren biktima zela gehiengo ordezkaritzaileak erabaki baitzuten. Eta hori bai dela aurrepaso bat. Baina falta da oraindik bidea egiteko, bai memoriaren eraikuntzan zein bizikidetzaren garapenean. Salbuespenezko espetxe politikaren urte luzeek, zuzenean eta zeharka honako heriotzak eragin dituzte azken 6 hamarkadetan.
35 euskal preso politiko, horietatik 13 azken 11 urtetan, eta hoien 16 senide eta edo lagun hil dira. Gainera, beste 2 personak bere buruaz beste egin zuten espetxeratzea saihesteko. Politika arloko kontuekin jarraiki, zigorrak murriztu, baina ez era orokortuan, kasuan baizik. Hori ebatzi du Espainiako Auzitegi Gorenak soilik baietz da baietz legearen aplikazioari dagokionez. Arandin auziaren barruan egin du lege berriaren interpretazio hori. Magistratuek 9 urteko kartzelaldia ezarri diete auzipetutako 2 gizonei. 2017an adingabe bat bortxatzea egotzita. Fiskaltzak 10 urteko zigorra eskatua zuen, baina soilik baietz da baietz legeari helduta urtebetez murriztu diete espetxean eman beharreko denbora. Euskal Herrian interpretazio kontrajarriak egin dituzte auzitegiek orain arte. Atzo, Nafarroako auzitegiak iragarri zuen sexu indarkeriagatiko sententziak ez dituela berrikusiko, ez da zigorrak murriztuko ere, soilik baietz da baietz legearen parametro bertsuetan baldin badaude. Beraz, Iruñeko talde bortxaketan parte hartutako zigortu batek eskatu duen zigor apaltzea ez duke onartuko justiziak. Era berean translegeak arrakala sortu du Espainiako gobernuan. Lege hori hasieratik izan da PSOE eta Unidas Podemos alderdien arteko talka eremuetako bat, eta gaur-gaurkoz ez dirudi gobernuko 2 bazkiden artean akordiorako zirrikiturik dagoenik. Ez behintzat Irene Montero, Espainiako gobernuko berdintasun ministroak atzo goizean egindako adierazpenei erreparatuz gero. Espainiako telebista kate publikoan elkarrizketatu dute Montero, eta hark baieztatu du haustura formala dela PSOEren eta Unidas Podemosen artean. Adingabeen genero autodeterminazioan dago gobernuko 2 bazkideen arteko desadostasunaren muina. Zehazki, sozialistek proposatutako aldaketa nagusietako bat da 16 urtetik berakoek eta 12 urtetik gorakoek baimen judiziala behar izatea erregistroan sexu aldatzeko. Jatorrizko arauan ordea, adingabeek eska dezakete aldatzeko epaile baten onespenik gabe. Horrez gain, PSOEk beste zuzenketa batean proposatu du, sexu aipamenaren aldaketa lehenagoratzeko onespen judiziala izatea. Lehen proiektuaren arabera berriz, itzulgarritasun hori baimen judizialik gabe eskatu ahal izango dute 14 urtetik gorakoek. Eta kulturara salto askotariko edukiek osatzen dute aurtengo feministaldiko egitaragua, zeina 25 artistak, aktivistak eta pentsalarik baino gehiagok osatzen duten aurtengoa 17. da, eta datorren asteazkenetik larunbatera bitarte izango da Donostiako Tabakaleran. Necesitamos básicamente con la naturaleza y lazos rotos entre las personas. Conseguir el último brindamos antes de tiempo no poder modificarse. Recogiendo se origina en las fuerzas consagradas y respetadas de la sociedad.
Adore Kemena Kuraia izenburua du Zea Maiz taldearen 11. diskoak. Aurten 25 urte beteko ditu Zea Maizek eta taldeak badu zer ospatu. COVID-19ak eta Aiora Arrenteria abeslariaren minbiziak eragindako etenaldiaren ostean oholtzara itzuliko dira berriz ere. Euskara bultzatzeko ekimen berri bat abiatu du Euskalgintzaleen topaguneak. Euskaraz ez dakitenak erakartzeko jardunaldiak. Zubi bat euskaratik izena du. Hizkuntza aniztasunaren lanketa euskaratik egin daitegela uste dugu topagunean. Herritar anitzen arteko elkarbizitza eta euskaraz bizi nahi duen herria batera eraiki daitezkelako. Euskaltzaleen topaguneak Euskal Herri osoa. Euskara erabiltzea eroso eta ohikoa izatea du helburu. Topagunetik elkarlanerako zubia landu nahi ditu. Hizkuntzatik elkarbizitza eraikitzen lagundu dezakegula sinetsita. Pertsonok elkar aurkitu behar dugu. Elkarrekin harremanak sortu, bakoitzak bere ibilbide kulturala duela kontuan hartua. Horixe litzateke euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Inklusioa da euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Durangoko Plateruena kafeantzokiak berriz irekiko ditu ateak. Udalarena izango da, baina kudeaketa publiko eta komunitarioa izango du. Gainera, gune berriak 3 erpin izango dituela azaldu dute: euskara, kultura eta sorkuntza. Udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen ben. Durango gozo bizitza kultural aberatsa dauka, eta guzti horiek kultur mailan presente egotea gustatuko litzaiguke. Beraien iritziak entzun, jaso, baina baita parte hartzeko ere. Zenbat eta kultur mai sendoagoa, orduan eta etorkizun oparoagoa izango du Plateruenak aro berrian. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Zea Maiz taldearen Kuraia kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian. Bihar arte. Eguzkizpiak urpetzen du nire azala, nire hori dorrea, zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire espana, nire hori